Getxon bizi garenentzako herria nahi dugu. Inor bazterrean utzi gabe. Eta ez turista aberatzentzako postalari zuzendetako herria. 30 milioi euro dauzka Getxoko udalak gastatu gabe, inbertitu gabe. Are gehiago, irabaziak izan arren, 20%ko murrizketa ezarri ditu aurrekontuetan. Jendarte zerbitzuetan, euskaran eta sozioekonomia arloan. Egora injusto, honi aurre egiteko EH Bilduk aberastasun handien gaineko zerga sortzea proposatzen du Bizkaian. Zerga honek bizkaitarron 1%ari eragingo dio negurin ikusi ditzakegun luxuzko etxe hauetan bizi direnei hain zuzen. Aldiz, bizkaitarron 1,89%ari egingo dio mesede. Beste zerga politika bat beharrezkoa dugu Bizkaian. Bizkaitarrok ditugun beharrei erantzuteko.